Jarbarreko loreak gomutatu nituen, eta Leopold Blaskak beira lantzeari buruz zioena. Belaunaldiz belaunaldi, igarotzen zela ukimena, ezin zela beira lantzen utzetik hasi. Beharrezkoa zela aurretik ekimen bera egin duten belaunaldiak izatea. Osabek aurrekoei ikasitako jakintza zerabilten. Hainbat belaunaldi lehenagotik zetorren tradizioa. Eta behiragile baten ukimenarekin jakiten zuten noiz jaten zuen amu arrainak eta arrain hori nolakoa zen. Nire amuak ordea utzik igotzen ziren ontzira. Ez nuen sumatzen noiz ari zen arraina amuko karnata jaten. Halako batean, arraineri buruz ari zirela, aspaldian ahaztuta neukan keinu bat egin zuen Osabasantik. Arrainaren neurria adierazteko ez zuen bi eskuarteko distantzia erabili, ohi den moduan, baizik eta ezkerreko besoa luze jarri eta eskuineko atzabar erakuslearekin ogia non moztu adierazten den erara markatu zuen beso gainean arrainaren tamaina. Hasi atzamarretatik eta eskumutur ingurainoko tamaina zenalizatuz. Izeba Maritxuk eskuekin egin zuen keinu ahaztu hura bezala, keinu hau ere galtzear zegoela begitan zitzaidan. 3 orduren buruan, amu Espainien ontzia portura sartu zen. Arrantza banatu genuen, haiek 3-4 ale hartu eta beste guztia gure etxekoentzat eman zidaten.